Visitazion Mendiolak 13 urte daramatza Parkinsonarekin. Bere amak eta bi ahizpek ere gaitz bera izan zuten. Bisik 60 urte bete zituen egunean somatu zituen lehen sintomak, ezagunak egin zitzaizion. Irudi uste indenen eta hola, nerviosa jarri, eta ni banekin itzela nerviosatasuna, itzela Parkinsona. Donostia ospitaleko Martin Maso medikua aspaldi ohartu zen oraingoz sendaezina den gaitz hau euskal familia askotan agertze zela. Las familias con Parkinson vienen siendo Duela 26 urte hasi ginen Parkinsona zuten familiak ikertzen. Fuimos recogiendo varios. Belaunaldi jarraian Parkinsona garatu zuten familiak bildu genituen eta horrek genea ezagutzen lagundu zigun guk euskal mutazioa deitzen dioguna. Denominamos la mutación vasca. Gehiena daude triangulu batean Aia, Itziar, Azkoitia, gehiena daude hortik. Gaur egun 30 familien jarraipena egiten ari dira. Biziren bi seme-alabak tartean dira. Hortik jakintzuten Parkinson gaitzaren eramaileak direla. Eskubidea genduken jakiteko eta, galditu genuen, eta, ala zala, ez? Mutatuta gendukelo. Eta orain zer, esatez, badago zerbait egin dezakeguna? Momentuz ez dago. De hecho, ja medikuk hori nahi dute horren bila dabiltza, ez? Sintomak identifikatu eta gaixotasunari aurre hartzea da momentuko erronka. Idorreria, depresioa, usaimena eta loarekin arazoak. Sintoma hauek agertzean, tratamendu neurobabeslei esker agian gai izango gara gaixotasunari aurre egiteko edota gaitza atzeratzeko. Mutazioaren eramaila izateak ez die Mikeli eta Elenari bizitza aldatu. Bisik berriz, gero eta makalago sentitzen den arren, gogorri usten dio eguneroko martxari. Dramarik egin gabe, ingurukoentzat eredu bilakatuta. Panorama honetan,